divertitzeko musika egiten dugu, ludikoa, pretensio handirik gabekoa. Rock and roll garajero, 4 treintañeros de Andoain, Iruña, Oñati y Donostia, son Gora Goraki. Hit horrek egiten du jokoa baita, gu ez gara 15 urteko helduak gara, eta heldutasun honetan izan dugu taldeki asko behintzat, nortik hiruk, gure taldeko lehendabiziko taldea, ez? Peter Pan sindromea baino gehiago Michael Jackson sindromea daukagu. Oso eternamente jóvenes gara. Gure bigarren adolescentzia bizitzen. That's for sure. Este cuarteto comenzó a ensayar en 2008. Este año se han atrevido con su primer disco, Wow Me Aulle, volumen 1, con un sonido doloroso, música garaje, con 8 canciones rápidas y contundentes. Roka garajea, 60etako garajera pixka bat begiratzen dugu, eta gero, gure jotzeko modua nahiko punk zalea bada baita ere. Nahi dugu pixka bat hori zuzena eta freskotasun puntu hori izatea, ez? Canciones acompañadas de letras que sin mucha trascendencia cuentan las motivaciones de sus componentes. Letras cantadas en euskera, castellano, inglés y francés. Gurea da pajarik gabeko musika. Esan kantuak 2 minutu behar baditu, 2 minutu ditu, eta ez ditugu luzatzen, eta ez ditugu halako gauza raroak egiten kantuak luzatzearen, ez? Kantuak zuzenak dira, zuzenak joten dira, eta baita bestaren segidan, ez? Zentzu horretan espiritu hori, gustatzen dago. Ez dizkigu ere buelta asko ematen, ez? Eta batean norbaitek ekartzen du kantu bat, eta azten da Mademoiselle de la Nuit desaten, da zer puta madre, Mademoiselle de la Nuit. Eta hortik tiraka, peratzen dugu letra bat frantsesez. Ez que gu berez intelektuala gara, oso intelektuala gara. Eta hori nabaritu behar da. Egia esan, emakumea hizkuntza ezberdinetan esateko ahalmena dugunez, horregatik gidatzen dira beste hizkuntzetan kantuak, ez? Emakumeak presentzian dira dukateleko gure eretetan. Eta gure bizitzan. Wow Me Aulle, volumen 1, es un disco autoeditado y grabado en los estudios Actitud de Andoain. El primer trabajo de la banda ha querido plasmar su esencia directa. That's for sure. Oso sencillo jona izan dugu, eta oso zuzeneko espiritu hori mantendu, eta grabaketa ere ez da grabaketa luzea izan, eta oso fresko izan da, eta bestetik ere ez dakigulako beto jotzen. Zerbait divertigarria egin nahi izan dugu beti, eta ez dugu jendea aspertu nahi. Egiten duguna oso zuzenikoa da, gertukoa, eta hori da bilatzen duguna da, ez? Kantuak horregatik dira motzak baina biziak, eta kontzertuak ere horrela dira, ez? Gure kontzertu batean inor ez da inoiz aspertuko. Oso laburak egiten direlako eta zuzenak, eta oso nakarelako. Puto amoa gara. That's for sure.